jaten eta entzun dut, ez daukazula inoren inbidiarik. Ez, jatun hona naiz. Zoritxarrez nire gibiderako, baina bai, gauza gehientxuna gustatzea izkit eta gaina gustora jatitut. Bueno, gero biziketan erretze ditugu, erre beharrekoak eta... Alperrik, esango zu ez urtean 30 mila kilometro inezkero, venga, zerbitzatu zeu nike. Hartu zeurea, nik utxiko. 30 mila kilometro beldurtuta geratu naiz, Orduko 30 kilometroko batez bestekoa. Ba, mila ordu. Bai, zenbaki borobila ateratzen da, bai. Orduan 1000 ordu, urtean 1000 ordu. Ordutan ez da inbeste, nik beti esatete, bueno, beste ezer ez tegula egune guztian egiten, eta 24 ordutan 3, 4 edo 5 ordu bizitan ibiltzea, ba, bueno, ez da inbeste, ez? Beste munduko lanik ere ez daukagu, sanete arratsalde guztiako gatxoen hartzeko, lasai egoteko, eta biharamuneko entrandua prestatzeko. Baina presioa ere, bai? Bai. Emaitzak eskatzen dizkizuete zuei? Bai, azken finean, ba, bueno, talde buruak gu estutzeko daude, eta gu emaitzak lortzeko. Eta esan, ba, bueno, kirolak daukan balderiko gorneteko agian horixe da, ez? Emaitzak lortu behar izate hori. Bera psikologikoki behar bada, fisikoki baino gogorrago ere izan liteke, zenbait momentutan? Bai, norberaren egoeran araberakoa dare bai, ez? Baina egia da, ba, batzuk psikologikoki asko sufritze dutela. Naiz eta kirol oso fisiko izan, ba, una presio hori alda zure kasua? Ez, ni egia esan psikologikoki nahiko persona indartsua edo kontsideratzen naiz, eta fisikoki gehiago sufritze bai, buruz baina. Hau nitz urtez? Honin diula, Mikela. Gogoratu naiz, zuk ez zenuela txirrindulari izan nahi? Umetan? Bai, hala da. Arraunlari izan nahi nuen. Arraunlari izan nahi zenuen? Ez dakit, 10-11 urterekin, ez dakit, kablea gurutzatu zitzaidan, eta arraunlari izan nahi nuela sartu zitzaidan buruan, aita arraunlaria izandakoa da, eta hain zuzen ere aitak debekatu zian arraunean hastea. Arek esaten zuen, gazte egin nintzela, arraunean hasteko oso kirol gogorra zela, eta aitak gainera, bizkarraldetik eta nahiko arazo izan ditu, ez dakit arraunaren ondorioz edo ez, baina tira. Berak horrekin lotzen du behar bada? Berak horrekin lotzen du, eta horrexegatik ez zidan hain gaztetan, arraunean usten hasi. Eta nik aitarekin haserretu eta esan nion, arraunean hasi ezean, bizikletan hasiko nintzela, amaren aldetik, Horre bazen eukan, zera, aurrekaririk? Bai, Aitona eta Osaba eta Lehengusu asko euskan txirrindulari izan dakoak. Dozena erdia Lehengusu? Bai, dozenari bazegan, bai, esan. Futbola, pelota eta danak utzi, eta buru belarri bizikletarekin, eta gaur arte. Eta diru aldetik eta esate baterako, desentez eskerrobeko kirol batean nabarmendu zara gainera? Bai, eta bizikleta oso gustokoa da gainera, ez? Nik uste, aur garaian izan nuen, ez dakit, kasketa mogoko bat izan zela, baina, orduzke hostik ere aukera izan nuen arraunera bueltatzeko eta ez nintzen bueltatu ez nuelako nahi, ez? Zuk ere gogoan izango duzu, lehenbiziko bizikleta? Lehenengo bizikleta enez gogoratzen, baina errepideko lehenengo bizikleta bai. Gaina morea zen, Sanperoko koloreko bizikleta nuen, Elvis izeneko kuadroa, eta horrekin hasi nintzen konpetitzen, nire Elvis morearekin. Elvis? Zer zen marka bat? Hala, izango zen, pentsatzen dut, ez berriro ere ikusi nire bizitza guztian. Zuk sekula ez duzu inoren bizikletarik ostu? Ostu? Bai, lapurtu, ez. Seguro? Zer ba? Ez. Ez da, izatik galdetzea zen. Lasterketa batean badakidalako. Norbaiti bizikleta ostu edo... Bueno. Alatxu. Lapurketa ez zen izan. Alatxu. Baina egia esan permisi gabe hartu nien bizikleta, bai. Bai, Espainiko txapelketa zen Melillan. Eta 10 talde bat gindoa zen ios eginda. Helmugarako 5 kilometro zirela. Nire katea hautsi nuen, bizikletako katea hautsi. Eta ez neukan aurrera juterik, taldeko kotxerik edo autorik ez zegoen bizikleta emateko. Ilusioa galanta. Eta bai, munduko ilusio guztia. Eta zale bat bere bizikleta eskutatik kendu nion, nire utzi.
Horregatik diot, Bueno, lapurketa ez zela orduan izan. truke bat izan Aldaketa, zen, bai. Zurea gehiago balioko zuen seguru asko gainera. Ez pentsa, berea Bai, nahiko bizita txukuna zen, bai. Ba, itxon txiki bazen, baina bera bakarrik zegoen toki horretan, eta bizita arekin bukatu nuen txapelketa, iesaldiko behatzi kideak ez nituen harrapatu, baina 10. egin nuen beste biziketa xelebre horrekin.